En definitiva, todas estas medidas buscan adaptar la Ley Foral de 2003 a la nueva situación de un sector como el turístico, que ha evolucionado notablemente en los últimos 17 años, ya que las formas de viajar y los recursos demandados por las personas usuarias han sufrido una gran transformación. Creo, por ello, que nos encontramos ante un buen texto legal que se adapta a las necesidades presentes. Y que previsiblemente servirá para atender también las futuras necesidades del sector turístico de la comunidad Foral de Navarra. Proiektoaren memorian adierazten du turismoaren errealitateea, beregizarte, kultura, lurralde, ekonomia, eta teknologia izaera dela eta etengabeko evoluzio eta eraldaketa prozesu baten mende dagoela. Turismoak bilakaera izan du eta tresna teknologiko berriek eramangarri horiek adibidez nire esku hartzearen hasieran aipatu ditudanak eragin handiena izan duten sektore ekonomikoetako bat da. Horrela, subjektu berriak merkaturatzeko modu berriak eta identifikatu behar diren jarduera batzuk agertu dira eta horien alderdi batzuen erregulazioa turismo arloko sektore araudiaren esparruan gertatu behar da. Nafarroako turismoari buruzko foru legean ezarretako helburuak betetze aldera beharrezkoa da aldaketa horri ekitea. Helburu hauekin turismoa, enplegua eta aberastasuna sortzen duen sektore gisa sustatzea, kalitatea funtsezko balioa duen sektore gisa. Turismo jardueretako sarbidea eta jarduera horietan aritzea justifikazio hori gabe mugatzen duten ostopoak eta ostopoak kentzen aurrera egitea. Eta azkenik, foru legeak bidaia kombinatuei eta bidaia zerbitzuei buruzko 2005-2002 eta bi zuzentarauaren amazazpigarrenetik emeretzigarren era bitarteko artikuluetan jasotako gaudimien gabeziaren aurkako babes baldintzen transportzioa bermatzeko behar diren sedapenak.